guztioi. Zenideok, pos ederra gaur eskaintzen zaiguna. Gure zenide eta herritar Inexio Loiolakoa santutasun argitan ikusten dugu. Festa buru eder honetan, beraz, badugu zer eskatua eta zer eskertua. Jaunak eman digu doaina, egiazko eskakizun bihurtzen bai zaigu. Inexio doaina dugu eta deia dugu. San Inazioaren fede berean bat egin dezagun eta egigun festa. Jaso dezagun festara Inazio zaindaritzat aitortzen duen gure herriaren bihotza ere. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zurekin. Loiolako Inazio bezala, gu ere jangoikoaren aintza eta gizakientzat ona izatera deitua gaude. Aitor dezagun isilune eginez, jangoikoaren gandik askotan urrutzen garela, eta onar dezagun beraren gandik datorkigula salbamena. Jesus jauna, hilen lehen arteko lehen semea. Erruki jauna, Jesus jauna, bekatuaren eta heriotzaren garailea. Kristo erruki. Jesus jauna, geure piztuera eta bizia. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Oh
dezagun otoitz. Hoi Jainko, Loiolako Inazio Santua eman zenion Elizari, zure izenaren aintza gero eta gehiago zabaltzeko. Egizu, ura lagun eta ejemplu dugula, lur honetan borroka eginik, iritsi dezagula garaipen koroa arekin batean zeruan. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Rege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Deuteronomio. Moisés habló al pueblo diciendo: Mira, hoy pongo delante de ti la vida y el bien, la muerte y el mal. Pues yo te mando hoy a amar al Señor tu Dios, seguir sus caminos, observar sus preceptos, mandatos y decretos. Y así vivirás y crecerás, y el Señor tu Dios te bendecirá en la tierra donde vas a entrar para poseerla. Pero si tu corazón se aparta y no escuchas, si te dejas arrastrar y te postras ante otros dioses y les sirves, yo os declaro hoy que moriréis sin remedio. No duraréis mucho en la tierra, a donde tú vas a entrar para tomarla en posesión una vez pasado el Jordán. Hoy cito como testigo contra vosotros al cielo y a la tierra. Pongo delante de ti la vida y la muerte, la bendición y la maldición. Elige la vida para que viváis tú y tu descendencia amando al Señor tu Dios, escuchando su voz, adhiriéndote a Él, pues Él es tu vida y tus muchos años en la tierra que juró dar a sus padres, Abraham, Isaac y Jacob. Palabra de Dios. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, naiz jan, naiz edan, naiz beste edo zer egiten duzuela, egizu edena jainkoaren aintzarako. Ez izan erorbide, ez juduentzat, ez gentilentzat, ez jainkoaren eliz elkartearentzat ere. Ni ere guztiei gauza guztietan atsegin ematen saiatzen naiz, eta ez dut bilatzen neure ona, besteena baizik, guztiak salba daitezen. Izan zaitezte nire antzeko, ni Kristoren antzeko naizen bezala. Jaunak esana.
zurekin. Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Una vez que Jesús estaba orando solo, lo acompañaban sus discípulos y les preguntó: ¿quién dice la gente que soy yo? Ellos contestaron: unos que Juan el Bautista, otros que Elías, otros dicen que ha resucitado uno de los antiguos profetas. Él les preguntó: ¿y vosotros quién decís que soy yo? Pedro respondió: el Mesías de Dios. Él les prohibió terminantemente decírselo a nadie, porque decía: el Hijo del Hombre tiene que padecer mucho, ser desechado por los ancianos, sumos sacerdotes y escribas, ser ejecutado y al tercer día resucitar. Entonces decía a todos: si alguno quiere venir en pos de mí, que se niegue a sí mismo, tome su cruz cada día y me siga. Pues el que quiera salvar su vida la perderá, pero el que pierda su vida por mi causa, la salvará. Auna que sana. San Inazio gure patroiaren eguna ospatzen dugu gaurko honetan. Ez legoke ondo nik ezatea San Inazio santu handi badala. Badakit ez didazuela asko sinistuko, baino hala da. Gaztiek sare sozialetan eta normalien ohituta daude hitz gutxitan asko esatera, ezta? Jartzen dute argazki bat, eta argazki horren gainean pare bat hitz, eta hitz horiekin asko esan nahi dute, edo esan nahi duten hori laburbildu egiten dute, ezta? Eta gaur, geure sare sozialeta balima ditugu, zerbait igo behar balima dugu, San Inazioaren argazkia izango litzeke, eta nik ibiliko nituzke bi hitz hauek izango zian. Zerbitzatu eta maitatu. Hasierako kantan egin dugun bezala. Zerbitzatu eta maitatu. San Inazio labur bildu nahiko balima genuke, zerbitzatu eta maitatu ibiliko genuke. Para resumir la vida, la espiritualidad sobre todo de San Ignacio, la resumiríamos en estas dos cosas: amar y servir. Porque en ese amar y servir se quiere decir lo mismo que caridad y amor, o lo mismo que el prójimo y Dios. San Ignacio, antes de su conversión, antes de conocer a Jesucristo, vivía para sí. Vivía para ser un ejemplo, aunque fuese el menor de los hermanos, vivía para ser un ejemplo y para ser alguien en su familia. Quería ser un buen soldado. Quería incluso ir a ganar la trifulca contra los franceses que se dio en Pamplona. Pero ahí fue herido en la rodilla. Y sus enemigos, contra los que iba, lo cogieron en una camilla y lo llevaron a Loyola. Y San Ignacio, con ese ímpetu de ser el mejor soldado, pidió libros de caballería, y no había ninguno en la casa de San Ignacio. Y le traen 2 libros: la vida de los santos y la vida de Jesús. Y él decía: ¿y si estos pueden hacer eso, por qué yo no puedo hacer lo mismo? Pues me voy a empeñar en ello.
Y así es cuando Jesús conoce el amor de Dios y vive para los demás. Se quita el traje de caballería y se pone un sayo y un bordón y marcha al mundo. ¿A dónde? No sabe. En principio iba a Jerusalén, en Jerusalén no lo acogen, tiene que marchar y da una vuelta por toda la zona occidental. Pero es importante lo que resume Jesucristo en Manresa, que es el libro de los ejercicios espirituales que nos ayuda a encontrarnos sí o sí con el Señor. San Ignacio dice en esos ejercicios: si toda persona sigue estas pautas que yo he escrito aquí, sí o sí uno se encuentra con el Señor. Pues hoy le pedimos a San Ignacio que nos ayude a ese encontrarnos con el Señor, a ese vivir su amor para dar el amor que hemos recibido al prójimo, ¿no? Y como anécdota, hoy me han dicho antes de salir de la sacristía, di esto, John. Y los de Azpeitia tenemos dos dilemas muy grandes. Uno de esos es que cuando vamos de vacaciones a cualquier sitio nos encontramos con un azpeitiarra. Quieres pasar desapercibido y ahí hay ese azpeitiarra. Justo aquel que no te hace caso en el pueblo, allí es como el mejor amigo. Bueno. Y luego es que San Ignacio nos lo quieren quitar por todos los lados. Y empezamos con todo el cariño, con todo el cariño. Con los de Azkoitia, que dicen que Loyola pertenecía aquel entonces a Azkoitia. Cuando fui a Cestona también me decían que San Ignacio pasó por allí y que era muy importante Cestona. Muy bien. Cuando fui a Manresa con los chavales en una peregrinación, aquí San Ignacio fue quien era. Vale, muy bien. Y vengo aquí a Zumaya y me dicen que y es verídico, en 1620 se junta la Junta General y lo proclaman santo. Por lo tanto, no sé si a Azkoitia, a Cestona, a Manresa sí, claro, ahí escribe pero a Zumaya, porque se juntó la Junta General y lo proclama santo, algo tendrían que ver los zumayarras, ¿no? Por eso también yo creo que esta espiritualidad de servir y amar al Señor y al prójimo también tiene que ver, y nos está llamando al Señor a todos nosotros también, a que aquello que se proclamó en 1620 por la Junta General de Guipúzcoa, que nosotros también lo vivamos, ¿no? Que vivamos esa santidad que depende de amar a Dios, amar al prójimo y servir a Dios y al prójimo. Porque San Ignacio diría seguramente que quien ama y sirve, sí o sí, se encuentra con el Señor. Eta zenide maiteok aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna. Espiritu Santoaren egite sortu eta Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua. Kurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernotara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena.
handik biziak eta hilak baitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santo Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok, Loiolako Inazio Santua otoitz lagun harturik, egin dezaizkiogun eskariak jangoikoari, Jesusen izenean. Elizaren alde, Evangelioaren argitan edonon eta non nahi gizakiaren ongia eta jainkoaren aintzarik handiena bilatu duzu. Eska dezaiogun jaunari. Donostiako gure Elizbarrutiaren alde. San Inazioaren antzera gure Elizbarrutiko elkarteetan beroien biziak jainkoari eskainiz eta Elizaren alde lan eginez biziko diren gazte eta gizon emakumeak izan ditzagun. Eska dezaiogun jaunari. Por todos nosotros, para que busquemos la gloria de Dios, estando al servicio los unos a los otros. Roguemos al Señor. Gure parrokiaren alde eta hemen bildurik gaudenon alde. Loiolako Inazio Santuaren antzera, gauza guztietan jainkoaren aintzarik handiena. Elizaren ona eta gure zenideen zoriona bilatu detzagun. Eska dezaiogun jaunari. Udana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Kideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko jauna, izan dakizkizula atsegin Loiolako Inazio Santuaren ospakizun honetan, ekarri dizkizugun eskaintzak, eta santutasun guztiaren iturri den sakramentu honek, egin gaitzala gu ere santu egian. Jainko eta rege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jauna zorekin. Gura bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti ereko horri. San Inaziok irakatsitako bideari jarraitzea dei egiten baitiguzu. Uste honezko bihotz hotzanez, espirituaren ahotsa entzun dezagun. Geure bizitza kristonarekin bat egitera eta bertute guztien eredu denez, beraren antzeko izatera bultzatzen gaituzu. Beraren bidez, aukeratu gaituzu aita errukitsu horrek, zure doaiei erantzunez, fedearen bidean aurrera egin dezagun. Itxaropenak zendo irauten duen, zendo irauten lagun diezegun, eta maitasuna konbidean ibiltzeko indar gaitzan. Horregatik, orain eta betieran, santu eta ingeru guztiekin batean, goraki abesten dizugu poz betean kantari. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo:
Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta apaiz eta diakono guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur oroitzen ditugu Joseba, Daniel, Ignacio, Iñaki, Jose, Joaquín eta Francisco, Martin Manzisidor familian hildako zenide guztiek, Ignacio eta Asun, Iñaki, Txomin, eta Eusko Alderdi Jeltzaleko hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeura aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arrengu guztiok betiko bizia eritsi ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiek batean goretzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta jaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurogunotan zure errukiari esker, begatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela.
Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Lizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Lizari pakea. Eman batasuna, erregizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Hemen, jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Una, ez nahi zinor zure etxeak. Baina zazuz bat, akazta.
Egin dezagun otoitz. Jauna, Loiolako Inazio Santuaren jai honetan, zuri eskerrak emateko eskaini dizugun gorezpen opariak, eraman gaitzala betieran zure handitasun antxatxua goreztera. Jesukristo gure jaunaren bitartez, azken bedeinkapena jaso baino lehen, eskertu alde batetik, ote zuri egoitzatik etorri dien langileek, ekarri dituzten zenidengatik, amen gurekin eukaristia ospatzera. Baitare eskertu Agustin eta koroko kide guztiei gaurko meza abesteagatik. Eta bedeinkapena jasotzen dugu, baino eskertu zuei ere, Zumaiar guztioi, gure egunean, gure patroiaren egunean, izan dezagula bera eredu eta bera gure jangoikoa eta geure zenideak zerbitzatuz eta maitatuz eman dezagula geure bizia. Jauna zurekin eta bedenka zeitzatela jangoiko alguztitunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta izan dezazula egun eder bat.